argitaratu dira gaur arte bere beste 11 argazki eta bideo garai bakoitzari atxikitakoak. Baina oraingo honetan hurrengo sareratzearen aurrerapen modura hementxe edo zuez Robertok Kepagaz egindako ibilbideko momentu eta oroitzapen gozo eta behar batzuen adibideak. 2022ko azaroan grabatutako kalejiratxoa azpitik delarik Robertok bihotzean gorderik dituen irudiak eta momentuak. Thank you.